etorri ni luzera, saio berri bat egitekotan, aste berri eta berezi bat astekotan. Badakizue hau datorrena, EITB maratoiaren astea izango dela aurtengoan, minbiziaren ikerketara bideratuko dira zuen ekarpenak, eta leloa, minbiziaren aurka, aukera berriak. Euskal Irrati Telebistan aste berezia daukagu, eta, gonbidapen egin iluztei ere, gurekin parte hartu, eta minbiziaren aurkako ikerketara, zuen ekarpena bideratu nahi baduzue, gurekin bat egin, eta eskertuko dugu, hau pasuek. Hortxe aukera egin ekarpenak, eta hauek ere ekarpenak egiteko preste. Gure lehiakideak, Onenak! Pasa barrura! Jon eta Xier, Itziar eta Ander bigarren egunez, Manos eta Ier datoz gaur. Jon eta Xier, 8. gurean, 1.300 euro irabazita. Bai. Zakurik ez oraindik? Gutxitxo. Akaso, EITB maratoiaren astea bada, aste berezi bat, eskuzabaltasuna eta halako baloreak eta nabarmentzen baitira, akaso zakua bera ere eskuzabal? Espero. Topatuko dugu aste honetan? Espero. Nahi bai. Hala nahi zenukete ez da? Bai. Irabaziko bazenute, zatitxo bat, maratoira. Bai. Dudi gabe, duda pixka bat egin duzu, Horretarako irabazi egin behar da, finalera sailkatu, ea ze gertatzen den. Animo bikote, zorte hon. Kerkasko. Itziar eta Ander, ongi etorri izan moduz. Ongi. Bigarren eguna, Arantzatik datoz. Ondo, lehenengo eguna, estrainuko eguna beti izaten da, lan apurtxu eta raru, leku hartu eta, orain bigarrenean indartxu, ez da? Bai. Zein tentziorekin, Itziar? Gozatu eta berrintzinera segitzen dugun. Finaltxu bat edo, Ander? Hale bada, bai. Dirutxu edo lortzeko? Bai, sokatira pasatu madugu benpe. Hori da, gaur sokatirarako indartxu, horretarako Soka aurrera falta egin dugu. behar. Ono. Ongi etorri bikote. Asko. Manes eta Ier, Gabon, ongi etorri, miluzera. Zer moduz? Ondo, Hementxe, ez Hementxe da oso ondo plantxarra. dago, Minutzen bai. egotea ez da plantxarra, Ez. Manes, nondik? Ni itxasotik. Txasotik. Bai. Oier? Ondarrutik. Ondarrutarra, segulakoa. Zuek elkar ezagutu unibertsitatean. Bai. Ze ikasten ari gara? Soziologia. Soziologia. Ze derra. Publikoari zetan kera? Soziologikoki? Oso ondo. Bueno, bada analisi bat. Badago zerbait hor. Kalitatezku, Bai, ez da, zalantzari gabe. Bai, ikusten da. Klasekideak zarete orduan. Bueno, Arlo batzutan. segun Joaten zaretenetan. Eta, orduan, kasu horretan bai. Dena den, miluzera lagun batzuk etortzeko gote ziren. Bai, Bai. holaxe. Pote bat hartzen, da behaiek apuntako ziera, eta gure bai. Eta behaiek bendik izte apuntauta. Eta azkenean zuek etorri zarete. Bai. Bale, oso ondo. Asmoa, zakua irabaztean oski. Zakua irabazizkero, Oier. Bueno, Irabazten dagoenin ikusiko zue. Baina, bada, plan berezi bat daukate dio honek. Osea, irabazten baru ikusiko zue. Bale? Zakua irabazizkero, emango duzu plan berezi horren berri. Bai. Ados, hortarako... Nik entzun du zerbait unibertsitatearekin lotura omen du. Bueno, ikusiko dugu aurrena irabazi, aldela? Animo, zorte homikote. Eta ongi etorri dan hori. Noski. Miluzen zakuan adidanok, 50.000 Zer da hau? Zer da hau? Eta bai, zalantzari gabe, ikuspegi soziologikotik, ikuspegi guztietatik. Publiko zoragarria, Donostiatik, hau bazuek, pega deizuela. Bide berri institutoko, gure lagunak. Hau batzuek! Ase egingo gara, arrastoak guk prest ditugu, 3 taulak prest ditugu, kontzeptu eskutuak prest ditugu. Zue puntuen nahi ez da, Jon Asier? Alba da. Lehenengo taula estrainatuko didazue, gauza desberdin asko elkartzen ditu. Janaria. Itziar Ander, Topagunea. Manes Oier, saski bat. Zuek oso gertu lan, oso garrantzitsua dela diote, ondo zabiltzie, Jon Asier. Bazkari bat. Itziar Ander, Otordua. Manes Oier, Maia. etxean zein kalean egin dezakezu. Ospakizuna. Ja, alden du gara, begira. Itziar Ander, Bai, best. Besta. Manes Oier, Paso. hau osona, esnatu berri ikusten zaitu. Gosaria. Oso ondo? Noski. Gozaltzeko, gozaritan, 70 puntu zuentzat. Bazara gozari dune? Jo, ni zalea bai, baina gero irratira joateko eta... Akaro, eskezu oso goiz. Bai, orduan, lo edo gozaldu, lo. Balantzan, bai, horrek irabazten du. Bai, ni afari dune nahi adibidez. Bai, Naiz afaria hau nahiago. Ja. Da ez gozari. Bai, ezta? Itziar Ander, gozari dunek edo afari dunek edo dana edo. Gosarik. Gosaria. Maitzu elkartzen. Afaritik hasita gozadira arte. Ez
Ez da txarra, Ez, guria gozaretik bazkarera izaten da. Ah, bai, bueno, bakoitzak berea. Adinen gauti guztita. Ah, bueno, Itzi Errander, bigarren taula, lehenengo arrastoa, zebek erantzuten hasi, nekez aurkituko duzu txindokiko tontorrean. Bai? Zumendia. Manes Oier, Belarra. Jon Asier, Lautada. batzuk ezin dituzu bidaian eraman. Bai, ikote? Navala. Manes Oier, Paso. Jon Asier, Ardia. unibertsitatean asko ikusten dira. Graduak. Manes Oier, Galduta. Jon Asier, Paso. oso nahau, Sagua du maskotatzat. Bueno. Lotu aurrekoak ere, gogoan izan. Itzi Arrander? Ez? Doktoria. Manes Oier, Ordenagailua. Noski. oso ondo! Lehenbiziko puntuak, 70 zuentzat. Ondo bikote. Manes Oier, gatzen egin da puntu batzu bildu. Ja? Hirugarren taula, lehenengo arrastoa. Jaietan ere aurkituko duzu. Txosnak. Jon Asier, Musika. Itzi Errander, Euskara. jendea oihuka jartzen du. Musika. Aipatu da lehen. Kontzertua. Itzi Errander, Abestia. oso nadau, Lehena izatea da gakoa. Milusoko aplikazioen moduen, lehena izatea da gakoa. Bestetan oiuka, bai? Paso? Lasterketa. Ez? Itzi Errander, Gamatza bat. Dantza. zorte kontua omen da. Benetan. Zorte kontua da. Hala da, bai. Manes Oier? Paso? Jon Asier, Bingoa. Bingo! oso ondo! 70 puntu gehiago. Beste 70. Adiktiboa bingoa, Aurreko gabonatan, klasiko bat, ausentikoekin eta... jun ginen bingo batera Joan Donostire. egin zineten, Bai, profesional batera. Bai, Claudio eta Bizok. Eta? Buf, zer da hori? Beste batera. Errepikatuko. Egingo dugu pelikula horrekin. Jon Asier! Bingoan zoriak agintzen du, hemen talentuak, Imintzio batzuk, mesedez, hartu lekua, Itzi Arrander bezaldean. Eta ia, arantzara lehenbiziko puntutxoak bidatzen ditugun. Denbora! Txaron, Eta orain hasi. Janaria. Bai? Sushia. Ez. Puzkerra. Bai. Eba barrunak. Bai. Edaria. Alkoholduna. Ez. Ura. Moztua. Itxasua. Itxasua. Igerilekua. Lakua. Lakua, bai, oso ondo. Ordenagailua. Langileak. Youtuberrak. Bideojokalariak. Bai. Bideojokalariak. Profesionalak. Zertan ari gira? Bideojokalariak bideojokoetan jolasten. Bai, nola? Jolastu, Ordenagailuan, PlayStationan. Nola? Kompetitzen. ordenagailuan nola gaude. Elkarrekin. Online. Bai. Online, oso ondo! Bai. Bideo joko zalea, Ander. Ondo, hori lagun izan dugu, noski? Bai, zailen eginda ja, asmatu berra ez dagoelako. Bale, 60 puntu bitaldentzat. Bai. Aritzen zara, Ander, online, Arantza eta Tokio lotuta edo? Ez dago arantza egitongi lotua online. Ez, hortarako. Offline dago. Ez dago. Eta ezkerrak, Bertan gauza batzuk egiteko eta offline hobeto. Itzi Arrander hartu lekua, mesedez. Manes Oier bestaldean, eta segi hortan. Denbora. Okeratu, bale? Hasi. Kuadru. Bai? Kaiola, txorie. Oso ondo, kaiola. Txalaparta. Zoragarri. Eta bien artean hau. Zertan ari dira? Ari botatzen itxaso. Uretan. Nora? Itxasora ez? Erreka. Errekara. Eta?
Eta, zer egin du? Bat. Irabaz. Irabazi, bai, oso ondo. Bai, hori guztia zen. Hori da, Errekan harriak botatzen irabazi. Ondo, dokumental dana montatu dugulako, eta dana asmatu beharra zegoen. Oso ondo, 60 puntu hau bazuek. Hame, Xavier, irabazi dugu momentuz? Jarraitu hortan, imintzioak eta zer moduz? Bueno, kusiko dugu. Azerketa soziologikoa guk orain, hartu lekua, eta Jon Asier. Azerketa zoologikoa, igual. Bueno, ea ze gertatzen den, denbora. Igual se va, Pentsatu, aurrena? Hasi. Jan, bufeta. Xuxia. Aukeratu, platera, Platera asko. Kontu Zua. zaba, Zer da? Hau itxita, janaria, postrea, Ez? pikua, Manez, hau itxita. menua. Bigarrena. Investigadorea. Detektibia. Detektiba, bai. Euliak. Eulia. Eulia, bai? Vale. Euliak hau. Kakatu. Begiratu ondo, Arbela, o paetia. Eulin kontrako zarea. Eulia badaukagu. Bikote egin. Eulisoria. Batera. Eulin kontrako zarea. Eulika Zer da zinta hori? hori. Eulik errapota. Landarea. Eulik ditu landarea. Armierma. Bai? Armierma saria. Bai. Armierma garrapo, Eulisa. Bai, ondo. Sartu da, bai. Vale. Zaila egin dugu eta errazera falta izegun. Ondo. Pintxo bat. Pintxoa jateko, pintxo bat. Bueno, ala ere, Spider-Man pari, ondo. 40 puntu hau bazuek. Emoten zigi beldurre? Armiarmak ez bereziki. Neburi bez. Bai, ez da, ondo. Gustatu ere gehiagi ez, baina da tolerantzia. Bai, Ondo. Bizikidetza. Armiarma batek gutxeago molestatu euli Hori okerra zitimare bai. baino. Bueno, Jon Asier, eroglifikoek molestatu ez. Hauek gustoko ditugu. Harrapatu zarea. Harrapatu. Puntuek bat ez de. Jon Asier, sorte hon, lehenengo eroglifikoa, denpora. Zizurkilera datorra bestera. Luma. A ber, Maluma. osondo. Ez du uste. Osondo. Luma. Erdia ikusten genuen lurik ez. Orduan irakurtzen hasten gara. Ma, eta gero bai. Maluma. Osondo. Izan da zizurkilen, Maluma? Ez, oen diez. Baina tu, Datorren urten, a ber. Mi gente, zizurkil, mi gente! Maluma Maluman baby! kanta bat? Zuf, orain... Maluman kanta Maluma bat? baby Badakigu? esaten du, baina... Bigarren eroglifikoa, denpora. Iesean atera da. Lenteja dia. Babak, lentejak, Zer da. arriun, Potaja, ez. Lenteja. Non. Vale, untxia. vale. Aha. Iesean atera da untxia. Un letra eta txia ziak un txia. Ikusten genuen. Ondo, Maluma Vale. dena, Bad Bunny, gero. Zara, harri, hau putu! Itziarren Eroglio talde. nahiko reggaeto hilari gaur, Bai, Zakit berezik izalea den, nik pentsatu dut eroglio da Stravinskitik, Baiza? biolin soloetatik Malumaraino. Dena. Bai. Dena ona, Itziarrander, bi eroglifikoak behar ditugu. Lehenengoa, sorte hon, denpora. Ez naiz inoiz joan, Ez daken orden, liburu. bai, Liburu. Liburu, Malibu. Zer da? bai, Malibura. bai. Emma, zelan da bizuna? Watson datoz bai hori besti da. Hau, La La Land. Emma Stone! Emma Stone, bale. Emma, ma ikusten genuen, erik ez, eta orduen liburuari azken uken dute libura. Malibura. Ba, etzen erraza eta atera duzu, ondo? Ondo. txalak. Baita ere, egia da. Ander Rapal, bai, ados. Hau zurea, Bigarren eroglifikoa, denpora. Bukatu dira umentzako, Arkatzak. oso ondo. Artza ikusten dugu zatituta, lehenengo zatia behar dugu, irakurtzen hasteko arka, eta gero baitzak, arkatzak. Oso ondo? Ziarek asmatu, Anderrek ere bai hau, Ondo, puntu bientzat. Manaz egier eroglifiko pare bat zuentzape bai, zer, gustoko? A ver. Bueno, ikararik eta ez da? Ez, ondo. Respetua.
Hori ez, Erto. hori ez. Manager, lehenengoa denpora. Betidanik entzun dut, Yoga. ez da yoga. Zen ekenduta. En. Bale? Irakurri? Non? Betidanik entzun dut. En ni. Empatia. Ez? Ni ez. Ze kolore? Gorria. Bale, Zen gorria. Ai, adintxu hau. Zen posizio hori zetaken dute en. Izpiluan dago alderantziz irakurri behar dugu. Ne, eta gero gu gorri batzuk. Ni izateko bakarra behar zuen, zu badaukagu bebai, gu asko batzen gara nien. Negu gorriak. Hori du, eroglifikoi beldurrik ez izateak. Behira. Bigarna bai, manager, denpora. Gutxigatik saiestu dugu. Venga, nor da? On. Bale, egin eragiketa? Apaisa. Eragiketa? Nor da? Ez aztazu? Zen hori. James Bond izango hori. Bai, ba. Orduan? Bond? Eriotza. Ondamendi. Erantzun behar diguzue, lagundu alizateko bond eragiketa eginda bekenduta, ond, amen. Apaisak eta dia, ondamendia. Au. Wow. Bai, soziologia bai, egiptologia. Eskaz, punturik ez dugu ganatu? Lastima! Egiptologia non ikustezu. Bueno, eroglifikoak eta handik vale. ote datozen, ez da? Vale, vale. Apaltasuna. Vale, vale. Animoa bizka bat goratzeko zazpiki bat, bidali digu Maialen Alkortak, antza espininera joaten da. Osondo? Emat lagun bezalaxe. Eta antxe gela aldamenean kartel bat. Dino, derrigorrezkoa da garbitu, askatu eta bizikleten eskuluzkoa eta eserria egoera honetan egoteko. Eskuluzkoa eta eserria, antza dira heldulekua eta eserlekua. Eskuluzkoa eta eserria. Zaindu, garbitu, hori esan izute, baina garbitu itzulpen hau ere, nolabait. Txalo bero bat, eskerrik asko bidaltzea bai. Bialdu! Horrelakoak, geuri. Eskuluzko, bueno, politxa, Eskuluzkoa, bai, beste modu batera. Eskuluzte, miluze, ondo. Galdera da, donostiarrak, bueno, galdera edo eskaera, miluzeko eskua dator, abestu egin behar duzue. Bai. Nahi duzuenean, mesedez. Miluzeko esku. Miluzeko esku. Zer da, Miluzeko esku. Miluzeko esku. Hildako poeten klua eta movida guztia. Ze polita. Txalo bero bat, eskerrik asko! Ahotza, Alex! Bide berri institutua Donostiatik! Bueno, mesedez! Ioizko sarrera cinematografikoena, Bai, oioi pordia eta dara. Bai. Txalo bero bat, herri, mesedez, unkitu da gaberaz! Apa zuek! Miluzeko esku! Asier? Miluzeko esku. Lehenbiziko eskua, hauxe zuena. Zure lagun minaren aholkua. Zer aurki daiteke pentsaraziz Instagram kontuaren profilean. Terapia bideoak, jantziak, euskarazko esaldiak edo errezetak. Euskarazko esaldiak. Osondo. Gain. Ele! Aurrera, musika. Jon Pozik, izan ere, oinatiko ze talde da hau? Zukena. Bai, lagunak? Bai, batzuk ezagunak. Onak, Ah, pasukena. Eta aurrera? Zein markatakoa da irudiko autoa? Pagani, Rimac, Ariel, Zenbo. Zenbo. Errebotea. Pagani. Ondo, Ander, autozalea ere bai? Ez, sortezalea. Bueno, hori ere behar da, zure furgonetik itziar Pagani. Horrengua. Zein da argazkiko idazlea? Amaiur Blasko, Naia Bederede, Olat Azpiroz edo Oiana Arana? Amaiur Blasko. Errebotea. Oian Arana. Osondo. Irakurtzeako zu, itziar? Ez, Gogoz bai. antzerkia ikusia eta... Begira. Gustatuko zaizu. Bale. Segi lanean.
Jon Asier musika gehiagoekin. Hau ez da bainatiarra. Lady Gagak, zenbat aldiz esan du telefon kantuan. Zati honetan 8, 13, 15, 11, 13. Ez, errebotea. 11. Ondo. Bai. Aberrekin? Zenbat? Aztu egin zaitu batzen. Jon Asier, zuen txanda. Zein koloretakoa da, edurne zurik jaten duen sagar pozoiduna, berdea, horia, gorria edo arrosa? Gorria? Bai. Zeta, zure lagun minaren aholkua. Aholku hona hau, Askatu nahi duzu, Horrenik ez? Ondiok ez. Zein herrialdetako bandera da hau? Ginea, Mali, Barkatu. Esan esan? Mali. Ba ez, begira. Txad edo Lituania beste aukeretan. Ginea? Hori bai. Antzekoa da. Asmatuko dugu. Saiatuko gara. Ez asmatu egingo duzu. Hori espiritua itziar, nahi duzunean. Ozen eta argi, mesedez. Ligatzeko asmoa baduzu, ez afaldu aliolirik. Oso ondo! Oso ondo, komodina! Bueno, konfiantzaren arabera. Aliolia oso nada, Sakrifikatzea ligatzeko asmogatik. Benatu, ez dut aliolirik jan, eta gero ez dut ligatu. Hori da, asmoa baita. Edo norekin nahi zu ligatu konfiantzia, aliolia apur bat ondo dator beti. Itzi Hernández Rosando, lehenengo komodina eskuratu duzu, eta eskua bezaguna izango da. Bigarren esku honetan, miluzteko lehiakide batek esana. Amen. Zein herrialdetan dago debekatuta etxean, akuri bakarra edukitzea. Suitza. Suitza, oso ondo. Bakarrik utzi zaizutie. Ondo, erantzunen aurrien. Entzun hau. Norena da kanta? Fiakras bibala kauta apoteke. Apoteke. Bikain. Eta T, letrak zuentzat. Itzi Hernández. Ze zuhaitz mota da? Ereinotza, pikondoa, urritza edo akastia beltza? Urritza. Urritza. Miluzteko lehiakide batek esana. Beste galdera bat. Ze marrazki bizidunetako sintonia da? Martin Misteri. Ode, aber. Bons esango nuke. Martin Misteri, oso ondo. Kalea? Nozpatia ikusia. Bai, ez da? Ba, ene bat agertu da hor. Zoragarri. Saiatuko zarete edo beste galdera bat? Horrenik ez. Ze txakurra arraza da? Boxerra, korsikarra, bizla, gandordun rodesiarra? Boxerra. Manes Oier. Regotea. Korsikarra. Jon Asier. Bizla. Ba, gandordun rodesiarra da. Ez dauka gandorrik eta zio ikusi bintzat. Ba, beste galdera bat. Nork diseinatu zuen 1979an txupatxusaren logoa? Pablo Picassok, Francisco Goyak, Joan Mirok, Salvador Dalik. Zenekien hau? Zederra. Goya. Manes Oier. Joan Miro. Jon Asier. Dali. Oso ondo. Bikain. Saiatuko zarien, askatzen? Itz batzuko sargi, Jon Asier. Ez. Ba, Itziarretan derrontzat galdera. Nola esaten da bufanda, luzaiden. Lepalea, kaxineta, pañoloa, furfua. Probatu.
Furfua. Mane Soier. Nepalea. Jon Asier. Pañoloa. Bakasineta. Sinetara, ba. Ba, beste galdera bat egingo dugu. Nola jarraitzen du abestiak? Ituki-tuki, iluki-luki, ikuki-kuki, isuki-suki. Ituki-tuki. Ituki-tuki. Epo, ituki-tuki, epo. Koreografia zaigu. Bai, Apa, Juanita. epo, ita, eta ituki da goitik. Askatuko zile? Bai. Itzi Arrander? Nire ametsa asteko momentu honenetan agertzea da. Zuzena da. Ondo! Gure ametsa da, Itziar? Gure ametsa da? Ametsa... Azteko momentu honenetan. No, polita da, hori, Ez da señale ona hori, errekonozimendua, ez? Egin Bai. zerbait horrela, gogoan garria eta gertuko zarete lasai. Bigarren komodina eskuratuta, ondo. Nok esan dugu hau? Erogliok nahi du? Nok bueno, nahi dugu? guk- Zeinen ametsa da? Guk beti nahi dugu, gure lehiakideak azteko momentu honetan agertzea. Mane, Soier, zuen esku hau. Toki batetik alde egitea dio enuntziatuak. Erne, noren abestia da? Hartzen dituzten eskua. Hartzen dituzten eskua. Rafa Rueda, Joseba Irazoki, Jon Basaguren edo Amorante. Joseba Irazoki. Ez? Rafa Rueda. Ez da ere, Amorante. Amoranteren Habanera. Boa, duela gutxi zuzenan ikusi, sekulakoa tipo hau. Ja... Maite menduta erabat. Hilaran jarri. Baita ere, hilara dago. Itziar zu ikusi duzu zuzenean? Bai, Merezi du, artista. Bai. Haupa Amorante. Mane Soier, haupa zuek orain. Nork zuzendu zuen karpeta urdinak dokumentala. Ander Iriartek, Arantza Santestebanek, Josu Martinezek edo Magi Barberek. Bikote? Arantza Santesteban. Rebotea, Magi Barber. bigarren errebotea. Josu Martinez. Barkatu goldigu Anderrek. Bera zuzendu zuen, Ander Iriartek. Iriarteren T agertu da. Mane Soier, zenbat toles izan ditzake sukaldari baten txapelak? Gehienez. 200, 50, 100 edo 150. 100. Oso ondo. Zenbatu dituzue? Dori plantxatu itzen da? Eun? Zagipa. Tolestura eta. Ia ba. Aurrera ingo dugu, bikote. Venga, guatzuk, guazen. Zer saltzen zuten hasiera batean McDonald's jatetxean? Hamburgerrak, hot dogak, sandwichak edo pizzak. Hamburgerrak. Ez hori ero? Sandwichak. Sandwichak. Bigarren errebotea. Hot dogak. Oso ondo. Ze hona, esango neuke. Bat, Bai. ontxe. Bai, tarteka, Ge, Nik? aldiro. Hori goze baripe bai. Bai, ezta? Komodin gozez, bueno, zuek ez, ondo asetuta zaudeteta. Mane Soier. Gozea zuena da, bera segi lanean. Zein da? Gozea aipatuta. Postre honen izena. Pavlova, daifukua, mazamorra edo panakota. Mazamorra. Mazamorra. Horra, lehorra. Ez da hori. Mazamorri nantzarako. Pavlova. Pavlova? Basondo? Antza, Zelanda berriko postre. Bai ba. Bai? Ene? Askatu nahi duzue? Ez. Mane Soier. Aurrera. Scorpions taldearen zea besti da hau. Wind of Change, Still Loving You, No One Like You, edo Rhythm of Love. Wind of Love. Rhythm of Love. Yes! Geutako negau, Bai ez da, The Rhythm of Love. Miluzaren erritmoan, Mane Soier esan da? oraindik ere, lanak esaldi askatzeko. Bai ez da? Bai. Nola esaten dute ondo ezik Larraulen?
aztalka, kalaxka, trukatuz edo alatsuka. Kalaxka. Kalaxka. Bikain. Puntutxo batzuk irabazten ere ari garata. Zeta. Toki batetik alde egitea hori enuntziatua, eta azalpena mantxut lokuzio liburutik ateratako esaldia da. Itxuratuta daukagu, baina oraindik aurrera egingo dugu, bai. Ze herri da argazkiko hau? Murgia, hariniz, maurga edo oreitia. Murgia. Ondo, Bai. bolada ona bikote. Eutxi horri. Oh. Etzegoen. Hori badakigu. Etzegoen askatzeko modurik oraindik, eta manetxak eta bierrek aurrera egin zuten. Goazen ba. Bederatzigarrena, Zein da eskultura honen egilea? Cristina Iglesias, Ricardo Ugarte, Jorge Oteiza edo Andres Nagel. Ricardo Ugarte. Oso ondo. Txundituta, eurak ere. Ele. Ez zegoen. Beste ronda bat, geratzen da. Azken alegia, aurretik saiakera bat egiteko aukera orain. Ez? Beste bat. Azken errondara, beraz? Erne? Senideak, bilobak, seme-alabak edo oinordeak. Oinordeak. Ondo. I. Eta honekin mutilak, argitu beharreko guztia argituta. Saiatu osatzen. Toki batetik alde egitea, alegia. Bai? Bota bat. Ez zegoen giro eta... Lekuak ustu genituen. Horrela, Federik gabe. Bai. Ikusten data, oso ondo. Ikusten data. Komo dina zuntzat? Xaier! Bale, ederto, zein da zuzenaren atarian onela daude markagailuak. 260, Jonek eta Zierre. 260 eta bi komodin itxierrek eta handerrek. Mane Xaier, 250 eta komodina. 250. Esku hona izan da hirugarren esku ezo bentzat. Bai. Bai, puntua bildu dituzu eta komodina be. Parekatzeko. Jon Asier, paratxut barik egin beharko duzu, Ariketa, lehenengo errondan, Japoniako herriak dira. Nagasaki, Tokio, Osaka, Kyoto, Yokohama, Shanghai, Chiba, Kasukabe, Guilin, Kamaguchi, Taipei. Tokio. Hiriburua, bera. Bitxi erronder. Osaka. Hirugarren handien hau. Mane Xaier. Nagasaki. Bigarren bomba atomikoa. Bertan moto zuten. Hiroshima, Nagasaki, bai. Kyoto. Oso nahi dutean protokoloa. Bai, ez betetze genok. Itzi erronder. Yokohama. Tokioko badian, Mane Xaier. Guilin. hau Txinan dago ba? Jon Asier. Kawaguchi. Zuzena da. Oso ondo. Itzi errander. Bi eta bi. Bi erantzun. Zuzen daude eta bi erantzun. Oker. Ibiltzen balen badugu komodina, eurek ibiltzen balen badute. Osa, eurek azaltzen dute eurentzat. Estrategia. Bai. Itzi Nahiko argi dago, errander. baina. Kasukabe. Bakizu nor bizitzen bertan? Sintxan? Jon Asier. Chiba. Hau da, hau! Oso ondo. Ondo argundu zuentzat. Oso ondo! Taipei eta Shanghai bastante ezagunak, ezta? Agian Txinan eta Taiwanen, oso ondo. Ederto Jon eta Asier, bigarren erronda. Itzi errander. Bigarren erronda honetan, arrainak dira. Diogu. Lanproia, lixa, giloia, iuda, makea, krabarroka, lentoia, urraburua, oilarra, musu martina, txitxarroa.
Txitxarroa. Oso ezaguna. Fresku edo beto. Manes Oier. Beti. Uraburua. Garbi. Dora da gazteleraz. Jon Asier. Oiarra. Oiarra. Itxaso oiarra esaten Oso zaio, ondo. bai. Krabarroka. Edo itxaskabra, oso ona hau, Lamploia. Aingireren tankerakoa, ondo? Lantzoien lehenguzu Oier, izango dago. Eh, Ez dakigu. Ondarru. Jon Asier. Iuda. Arabako ibai bat da hori. Itziar eta Ander. Komodin erabiliko dugu. Ondo? Komodin erabiliko duzue. Trukean erantzun zuzen bat. Muxu Martina, Ursakoneko arrain zapala. Manes eta Oier, zeuen txanda. 2-2. Lentoia. Pixiguaren tankerakoa. Itziar eta Ander, erantzun zuzen bakarra. Bertze komodina. Beste komodina erabiltzeko Noski momentua. Eta lixa da nik uste gainera. Bueno, eta uste du lixa dela. Eta hala da, bai. Eta berrogeita hamar puntu. Ondo, bikote! Komodina guztuta, baina puntuak lortuta horretarako dira. Manes Oier, 3. erronda komodina daukazu oraindik. Erromeria taldeak dira. Trikimailu, Gabezin, Iratzar, Laiotz, Musutruk, Akerbeltz, Xukaraz, Biziraun, Izpura, Eutxi, Gauargi. 8 zuzenak dira, 3 ez. Musutruk. Behasain darrak. Jon eta Asier. Akerbelt. Zaian. Bueno, munduan sekulako arrakasta hauek. Itziar Ander. Gabezin. Goizu eta ingurukoak. Manes Oier. Aiot. Mitikoak, 25 urtetik gora. Jon Asier. Biziraun. Hauek gazteak. Gazterik seguro. Ondo. Itziar Ander. Iratzar. Seguro. Manes Oier. Izpurua. Izpura. Markau. Komodina izan da ere. Bueno. Errondatik kanpo, Manes Oier. Jon Asier. Trikimailu. Gauazgi polita. Itziar Ander. Polita da. Gauazgi polita da. Oso ondo. Eta zuzena da gainera, 150 puntu. Eta markagailuak honela geratu dira, buruz burukoren aurretik 610 puntu Oñati Zizurkilen, 750 Arantzan, Ezti Itxaso Ondarrun, 350. Manes Oier, ez dugu entzun eta zer zen nion, Oier? 350 puntu ez darela gaizki. Ah, bueno, ez du. Kontsola bendurako balioko badu. Pena, ez da, gaur iritsi eta gaur iritxera joan beharra. Bai. Zer gertatu daba, egin dezagun azterketa soziologiko bat, beste lehiakideak oso onak edo? Bai. Bai. Hori izango da. Entanak egiten dute, bai, dama jokatzen dute, bai. Lastima, honekin ja, etxera joan eta zakua irabazteko aukerarik ez duzuela izango, alegia, ez dugula izango zuen planaren berri, edo bai. Joan aurretik aitortu nahi duzu zein zen plana? Gurekin digo etxea. Bueno, datorrela beste norbait igual, plan hori egin bilakatzeko. Ados? Apazuek, eskerrik asko! Jon eta Asier, Itziar eta Ander, aurreko saioan bezala segara. Gaur erosoago, ezta? Bai. Bai. Bai, nik uste dut. Baina atzetik, berriz ere, Jon Asier. Bai. Erantzuten lehenbizikoak izango zarete sokatiran. Erne, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Zein lurraldetan hasiko da urrengo korrika? Lapurdi. Gipuzkoan, zein hegaztik jaten ditu bereziki animalia hileak? Putrea. Putreak, zuzen. Zein letra ez da agertzen estatuetako izen batean ere? B. Q. Bilboko zein plazatan dago Euskaltzaindiaren egoitza nagusia? Muiua. Plaza Barrian, otsailaren 6an jaio bazara, zein da zure zodiakoko zeinua? Piscis. Akuario, nola esaten zaie erleek ezia gordetzeko argizariz prestatzen dituzten gelaskei? Bai? Erlauntza. Abaraska, ze udalerritan dago Nafarroako Arizkun? Bazan. Zuzen.
Bibliaren arabera, zenbat urterekin hiltzen Matusalen? 33. 979. Zein kontinentetan du jatorria konputxa edariak? Oceania. Asian, zein euskal hiritan dago eskuz esku izeneko murala? Donosti. Gasteizen, ze siglarekin ezagutzen da Europako Espazio Agentzia? Esa. ESA, bai. Zenbat da 45 gehi 76? 101 bat. Zuzen, nongo hiritarrari deitzen zaio Iruindar? Iruña. Iruñeko ari, bai. Zein kiroletan aritzen da Ane Mintegi? Futbolean. Tenisean, nola esaten zaio landareak aztertzen dituen biologiaren atalari? Botanika. Bai. Aurpegiko zein organotan eragiten du koloboma gaixotasunak? Mingaina. Begian, abestiaren arabera, umeek zer eramaten dute ostiraletan etxera? Mantala. Bai. Bilboko zein jaialditan arituko da Deep Purple taldea 2008ko ekainean? BBK Live. Music Legends, zein lurraldetara deituko duzu 9-6 aurrizkiarekin? Araba. Bizkaia, perkusioko zein instrumentu jotzen zuten hartze anaiek bereziki? Txalaparta. Bikain. Ze bidali behar zaio Olenzer hori oparia jasotzeko? Gutuna. Bai. Zenbat hanka ditu triskele ikur zeltak? 3. 3. 300-etik gora, zenbat metro neurtzen du Eiffel dorreak? 312. 330. Zein herrialdetan du jatorria Nazi Lemak platerak? India. Malasian, zein materialekin eraiki zuen 3. txerritxoak bere etxea? Latrilloa. Adreilua, bai. Nork idatzi du Printzak begietan liburua? Goiazle Bandibar. Iratxe hormatzak, zenbat giltzurrun ditugu gizakiok? 2. Bai. Estatu betutako zein estatutako saskibaloi taldea da Jazz. Utah. Utah Jazz, bai. Ze esan nahi dute EB siglek? Erresuma batua. Europar batasuna. Zein da Turkian erabiltzen den dirua? Euroa. Lira, zein musika talderen diskoa da Aurri gara. Denbora! Denborak iaz egin dugu bai. Izaki Gardenak. Zoragarria, baina denbora. Itzi Arrander. Finalik ez gaur ez? Gaur ez. Baina bai programa osan egin da gaur bai, Majo. Bai, Gero eta ezta? gertuago. Gago nahiko. Hori. No. Ondo, momentu zuek utzi, Jon eta Xerri, han jokoan aritzi eta Bai. ibiltzi finaleko kontuekin, baina ia urrengo programan lortzen duzuen zeupe bai. Itzi Oikote! Arrander, hau pasuen! Eta horrela, zeba. Jon eta Xier. 8tik 8. Euneko sailkapen indizea. Ja, zientzialariak ere bikote hau ikertzen hasia dira. Fizika legiek hausten, ja. Zalantzari gabe, eh? 8 saiotik, 8 final. 8 zagutik, Batez. momentuz. Bueno. Bueno, 8 garana gaur da. Eta Erne, gaur jokoan baititugu. 57.000 eta 50 euro! Guau! Eta ze publikoa. Gure poeten kluba altxa mesedez Bide txabano berri! Ama zuek! Instituto! Gracia, hau pasuen! Sekulakoa! Ni luzeko esku! Zuek! Zuek! Osondo. Etxeko ok. Etxeko ok! Etxeko ok hartu aplikazioa gurekin bat egiteko momentua da. Eta orain, danok batera egingo dugu jolas. Jon Asier, eurentzat jolasa jokue izango da, euren artek izango dituztelako piketxu batzuk. Bai, zuentzat jokue. Esan dugu dirutza miluzeko zakuan. Urduri? Piskat. Portxuati. Tamaina. Momentu honetan egon da. Hotza, negue, bazari holan berotan jartzeko sopasaliek? Sopatxuek gustatu? Bai. Baina sorti dauen, Jon, sopasali izati erren. Adi danok! Sopa motak dira. Hau da, jaki likidoak. Denbora. Putin, bai edo ez? Borsch. Gazpatxoa. Pilaf. Ramena. Panixa. Chowder. Galet. Sopara edo ez? Oshiriku. Minestrone. Bixixuaz.
Hau? Bai, baina baiz. Jon Asier, egiaztapen egingo dugu, azkar osatu duzue, eta 3 akats bakarrik. Osiruko. Bitxisoaz. Txoder eta panezi aldatzite. Bost. Akats. Jarriko hau. Bai. 3 doz gaizki. Bai. Hau. Bitxisoaz nazuet, osiruko. Bai, jarriko hori. Eta kendu bizizua. Sonatzen paga. Osin kendu. Putin kente. Ez txoder ronda. Eta kalet. Kalet, bai, kendu. Venga. Galet, pan ez da aldatu. Galeten nada. Bai. 2 akats? Galet ez da, bai. Ez du dut kalet. Bai, galet antxe jarri, baina kendu ez da Bai. Galet. Eta beste maken du jarri. Bortx jartzen, o Putin kentzen. Bizizua. Bitxisoaz sonatzen paga. Sí. Iztanik. Sonatzen saltzen da. Base jarriko. Igual, Ez que bizizua ez da. Zagit. igual, posterako zazea. Kendu bizizua. Beste la bestiak. Beste la ez da egin galdutu, baina ez da egin. Azken segundoak. Bitxisoa jartzeu. Asier, zer? Atzamarra luze? Luzegi. Ondo, Ondo, segundoak zureak dira, Jon Asier, urrezko galdera. Gorri kolorekoak dira 2. Denbora. Gazpatxua. Eta... Pilaf jartzen. Pilaf. Bozerra pilaf. Zemuz, Jon Asier? Dudakin. Batzuk argi? Beste batzuk, Batzuk, zalantza bai. batzuk. Gehiagri. Gazpatxue. Sopa da, hau da, jaki likidoa da. Zuzena da? Zopa hotza. Alegia, alakoak ere badirata. Basari esan le? Bai. Bueno, udaran. Udan eta, Bai. Minestrone. Bai. Barazkiekin, egindako zopa italiarra. Sobre askotan ere ikusi izan duguna. Ikase pixutan eta... Bizizua. Bai? Beste zopa hotz bat hau? Porruz eginiko, bai. Pilafa ez da? Likidoa, sopa mota bat. Arroz ez eta haragiz eginiko platera da. Ze koloretakoa? Gorria. Gorria, espero. Kusiko dugu? Panixa, ez. Risotto mota bat hau, italiarra. Xauder, bai. Estatu Batuetako zopa lodia. Ramen, bai. Japoniarra oso famatua. Eta Oso gurean da, ere, bai. zenbadian, bai. Borsch. Sopa dela diegu. Zuzena da? Ukrainako tipikoenetarikoa. Oshiruko. Sopa, bai? Zopa da, bai. Azken orduko aldaketak ze ondo, Bai. €205. Putin. Sopa, zuzena da? Eta Putin esan dute orain. Jonek eta Xierrek, Putin, Quebeceko plater tipikoa, patata frijitu, haragi saltxa, gazta. Eta galet, berriz hor ere zalantzasko izan dituzu eta Frantziako krep Krepa. gazi mota da. Galet. Landatan gauzenin galetak zaten, egundana. Bale, €225 ariketa hona eginda, Jon Oso Asier. ondo, bai. Oso ondo. Eta urrezko galderaren atarian, €1000 jokoan. Gorri kolorekoak dira 2, galdetu dugu. Bat, zalantza asko barik, Bai. erantzun duzue. Gazpatxoa.
Zuzena da, noski. Bai horixe. Tomatiek, emoten zaik gorri kolore hori. Ba... Beste gorri koloreko plater bat beharko genuke. Eta tilafa aukeratu dugu. 1000 euro jokoan, Jon, Asier. Izan dadila gorria, ezta? Bai, espero, ojalá. Pilaf, erantzun zuzena da? Borxa zen, erremolatxarekin egiten da, eta kolore gorrizka hartzen du. Jon eta Asier, baina zortzigarren ez, bikain gaur ere. 225 euro gehiago, ari gara dirua pilatu, segi, minuteko zakiari urrupaka, haupa bikote. Segi zuek etxien gurekin bat egiten, afaltzan dagoenari on egin, eta